Aurten, DJ Karba. Ez DJ ez. DJ Karba. David Karba juten da, DJ-a ez. Ez naiz DJ-a, ja. Marcos Unzeta, gero Zapatu Beltza, Judas Argarate eta Gorka Beato edo. Gorka Beato bai DJ-a. Bai, bueno, Marcos Unzeta ez dakiz. Folk popa egiten dau. Ez dakit ondo zertan nabilen, zurekin edo zu gabe. Zapatu Beltza Black Sabbathen tributua, metala. Judas Argarate be bai, heavy metala, eta gero nahoni elektronika eta post-rocka egiten du. Gutxi gora bera pentsatu zekaun, arratsaldeko 4:00 11 arte, gabeko 11. Orduan gutxi gora bera dau ordu bat tixa talde bakoitzan dako edo. Ni uste dut azkenean gainera legarren eitzea politza dela. Azkenean ia zerrebalen egin genuen, baina aurten hemen egiten dugu, jendia be bai lokalak ikusi ditzake eta nik uste dut politzagoa dela. Hemen da, jaizain leke guk gure modura eta guretako, eta jazta, eta ez tozu ezeruan bihartraz, gauzia da, jai bat ingo. Eta azkenean lokal guztietako jendia etorriko da, ze danak gara esaunak, eta zuen lagunak eta guriak eta danak elkartuko gara, azkenean da. Bai, ni uste dut azkenean, jendia etortzen badago, beti, baina azkenean, garen jendiakin, bai. Black Sabbath jotzen dute, eta ez bazara etortzen Zapatu Beltza ikustera, gaizki da.